Ari gara, aldarrikapena. Abian gaude, euskal jendarteari eta oro har interesa izan dezaketen guztiei jakinarazi nahi diegu, guk 21. mendeko euskal independentistok gure indarrak biltzen eta antolatzen hasia garela, ekimen berri bat gorpuzteko. Argi utzi nahi dugu abiatu garela. Odeiertz garbia dugula eta hurrengo hilabeteetan sare gisako mugimendua osatzeko eta bazter guztietara zabaltzeko prozesu irekia garatuko dugula. Parte hartzea oinarri izango duen sare gisako mugimendu zabala jarriko dugu abian. Norbanako ez osaturiko esparrua. Mugimendu independentea. Alderdien joko eta hauteskunde leietatik at egonen dena. Anitza, batzen gaituena lehen etxiz. Norberaren nortasun, kultura eta pentsamentuak babestuko dituena. Gure herriak eskatu digulako. Lau aizetara zabaldu nahi dugu, gure herriaren eskaera dela. Gure herriaren nahia dela alegin hauen atzean dagoena. Horrek mugiarazten gaitu, eta ez beste ezerk. Ez gara etaren ustezko borondatea gauzatzen ari, baina ez dugu onartuko etaren aitzakia erabiltzea mugimendu independentista anitza eta zabala osatzeko aukera ostopatzeko. Independentzia Euskal Herriarentzako aukerarik onena delako. Gure naziotasuna, gure hizkuntza, gure kultura, gure ekonomia, gure jendartearen aurrerapena eta ingurumenarekiko oreka bermatzeko biderik zuzenena delako. Gure herriko bazter guztietara hedatuko dugu independentziaren aldeko aldarrikapena. Izan ere, euskaldunok munduko biztanle guztiok bezala gure buruaren jabe izateko eskubidea dugu eta eskubide hori gauzatuz geure estatua sortu nahi dugu. Hauxe baita munduan libre bizitzeko erarik onena. Demokrazian oinarrituta, bide demokratikoetatik, gure herriak demokratikoki bidea har dezan. Nazio Batuen Asanblada Orokorrak 1948ko abenduaren 10ean adostutako giza eskubideen deklarazio unibertsala eta eskubide zibil eta politikoei buruzko nazioarteko itunarekin bat eginik, guk bide, jarduera eta erabaki eredu demokratikoak defenditzen ditugu. Gauza bera eskatzen diegu Euskal Herriarentzat beste nazio egitasmoak bultzatzen dituztenei. Denok onar dezagun jendartea dela erabakiak hartzeko subjektu bakarra. Jakin badakigu gaur egun espainiar eta frantziar legediek galerazten dutela independentziaren aldeko autua. Honen bestez, independentziara iristeko bidean zeharkatu beharreko geltokia den Euskal Herriaren aitortza, bere lurraldetasunaren errespetua eta autodeterminazio eskubidea bermatzen dituen agertoki demokratikoaren alde egingo dugu lan. Independentziaren aldeko apustua egiten ez dutenekin batera baita ere. Eta aberri eguna dugu lehen ekimena. Apirilaren 4an, independentista guztiok batera, aberri eguna ospatu eta aldarrikapena kalera ateratzeko deialdia lantzen hasia garela jakinarazten dizuegu. Eskerrik asko.